Egunon, Pello Txandiano. Egunon. Gipuzkoa Bizkaia eta Arabako erkidegoko bozetara aurkeztuko zara, EH Bilduren hautagai gixara. Urrats hori egiteko, zaila izan da, edo aixe hartu duzu du erabaki hori? Ez da erreza izan, ez? Ze, bueno, ba, arrazoi desberdin bati, batetik aldaketa bat dakarrelako nire bizimodu personalean, eta nire bizimodu familiaren ere bai, eta bestetik ardura handia delako. Eta ardura horren pisua nabaritzen delako, bizkar gainean. Irabazteko espiritu batekin aurketu zara? Bai, zalantzari gabe. Beti ateratzen gara, hauteskundetara irabazle espiritu horrekin. Baina txantza gehiago, aukera gehiago baitu zuela. Bai, hori esan behar nuen. Momentu honetan, badirudi, eta inkestekala diote, ba, EH Bildun eta EAJ-en arteko lehia inoiz baino errealagoa dela, ez? Eta beraz, ba hor, nik uste dut aukera badaudela. Eta inkesta batzuk, hain zuzen ere, esate dutena da, ba, lehen intara izan gaitezkela. Zergatik momentu honetan bai da aukera irabaztekoa? Bueno, guk uste dugu momentu oso importantea dela. Esan dugu, ziklo berri baten hasieretan gaudela. Arrazoi ezberdin gaiti, batetik aldaketa handia gertatzen ari delako, soziologikoa, kulturalak, gizartetan, mendebaldar gizartetan oro har, eta Euskal Herrian ere bai, Euskal gizartetan ere bai, eta horrek ja, badauka traslazio bat dinamika politikora eta mapa politikotara, ez? Eta bestetik, ja sartzen ari gara, 21. mendeko urte erabaki garaetan. Erabaki batzuk ezin dute gehiago itxaron. Oraintxe hartzen ari dira, etorkizuneko belaundin ongizatea baldintzatuko dituzten erabaki funtsezkoak, ez? Dela larrialdi klimatikoari aurre egiteko, dela datosen aldaketa teknologikoen aurrean kokatzeko, dela aldaketa soziodemografikoen aurrean herri gisa ere kokatzeko, eta bar, ez? Ora, uste dugu, ez gaudela ondo herri gisa, ez dugula jakin etorkizun hau prestatzen, eta gaudela erabaki batzuk ez dutena gehiago itxaron. Beraz, regenerazio politikoa behar dela, eta bulkada hori orain antolatu behar dela. Erran duzu gobernantza eredu aldatu behar dela. Zer nahi du gobernantza eredua? Zer nahi du, momentu honetan, eskuartean dauzkagun erronka sozial, kolosalei aurre egiteko, ez dela inolaz ere, aski gobernantza klasikoa, edo goitiberako politika egintza hori, ez? Gobernuak osatu, alderdiek programak egin, paktu itxiak egin, gobernuak osatu, eta goiti berako politika egintza instituzional oiko horrek muga handiak eta euskala momentu enten, ez? Euskal gizartean badaudela gaitasun batzuk, gaitasun komunitario batzuk, akademikoak, eragile ekonomikoen partetik, gizarte zibil antolatuaren partetik eta bar, eta gai izan behar garela kooperatzeko. Eta horrek eskatzen du gobernantza kolaboratibo, kooperatiboa ditzen den hori, baina esan bai, baina praktikan jartzen ez dena. Norekin kooperatu? Egotain, kooperatu behar dugu eragile politikook gure artean. Eta desberdintasuna daude gure artean, gu eta EAJ-en artean desberdintasun, baina EAJ eta PSN artean ere desberdintasun nabarmenak daude gai funtsezkotan, ez? Baina herri txiki bagara, erronkak izugarria dira, eta benetan herri honi etorkizun baikor bat emango badiogu. Eta kokatuko bagara etorkizuneko askinatoki baten gure gaitasun eta aukeren arabera, ezinbestekoa da adostasunetara iristea alderdi politikoen artean. Batez ere EAJ-arekin edo alderdi sozialistarekin? EAJ-arekin zein alderdi sozialistarekin. Uste du badagoela mandatu demokratiko bat euskal gizartaren partetik. Eta hiru herrialde horietan, hauteskundak deitu orduko badakiguna da urrengo parlamentu, urrengo legebiltzarra izango dela askoatik soberanista bertzale, independentista, 55 eserleku baino gehiago 55-etik izango dira soberanistak, abertzaleak. Eta gehiengoz, baita ere, ezkerrekoa. Izango duela joera edo egiten argi bat ezkerrerantz, ez? Beraz, hor badago mandatu demokratikoa. Euskal gizarteena egiteko politika publiko aurrera zaleagoak, aurrera koiagoak, berdin zaleagoak, gaur egun egiten direna baino, eta badago mandatu demokratikoa eta autogobernuan edo burujabetza politikoan jauziak emateko. Galdera da, mandatu demokratiko hori gauzatuko den ala ez. Eta uste du horretarako behar dela aldaketa bat egungo aliantza politiketan. PNV-PSE aliantza politiko horrek egiten duena dela mandatu demokratiko hori neutralizatu. Eta ez dira egiten behar diren politika publikoak eta rotonda baten bueltaka gabiltza autogobernuaren eztabaida ere inguruan. Autogobernua aipatu duzu, autogobernu gehiago, autodeterminazio eskubidea, independentzia bezalako terminoak nun txertatzen dituzuen zuen programan? Bueno, oraintxe bertan, Espainian aukera bat ireki da, ez dakiguna ze garapen izango duen, baina bada aukera edo bada momentu historiko bat, neurri baten, lehen aldiz Espainiako presidente batek, Espainian historia modernoan, adierazi duelako Espainia, hain zuzen, nazio anitza dela eta horrek behar duela eztabaida bat.
eta nolabait kudaketa demokratiko bat, ez? Eta guzti dugu aukera bat irekitzen dela eta hori probestu behar dela. Baina horretarako herri gisa jarri behar gala ados lehenik eta behin. Hauteskundeak irabazi edo ez irabazi, segurazki, alderdi sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak elkarrekin paktu egingo dute aliantzat eta gobernua berain esku geldituko da berriro. Horrek frustrazio bat sortuko du zuen bozkazalen artean? Ez, inolaz ere ez. Ze guk uste dugu ziklo politiko aldaketa ja gertatu dela. Eta hori jokoan dagoena da ziklo politiko berria konsolidatuko den edo zein azkartasunez egingo dugun bidea ziklo politiko hontan, ez. Beraz, aliantza hori oso ukitu, oso desgastatua dago. Gaur egun ja behar du PP-ren babesa. Gipuzkoan, Durangon, Gasteizen bertan, ez da. Eta nik uste dut bide motza duela. Ze esan bezala aliantza horrekin neutralizatzen da Euskal Gizartea mandatu demokratikoa eta ondorioz herri honek ez du aurrera egiten bere gaitasun eta aukeren arabera. Eta guk argi daukagu herri honen etorkizuna eta kasu honetan hiru herrialde hoiena dala ezkerreko politika gehiago egitea, politika berdinzaleagoak, politika aurrerakoiagoak eta burjabetzan aurrera egitea. Hori da bide bakarra etorkizun hobe bat eraikitzeko da zentzu hortan horrek ez dauka beste alternatibarik. Beraz bide hori urratuko da. EAEko lehendakari bazara iparalde eta hegoaldeko harremani buruz zen lehen neurri hartzeko presinateke? Lehen neurri ez litzateke bilera bat antolatzea Nafarroako lehendakariarekin eta Lurralde Elkargoko lehendakariarekin. Eta hiru lehendakarien arteko gailur bat antolatzea. Urbilako edo urrunago gaude momentu honetan harremanetan iparralde hegoalde, zure ustez? Bueno, ba, nik esango nuke eremu batzutan ba, lankidetzan aurrera egin dela, baina ez behar beste eta askotan aukera galduz, nik uste dut aukera batzuk ere galdu diela, adiez gaurko saio honetan, ba, Nafarroaren presentzia oso hurri izan da, ez? Eta azkenen urteetako hainbat pasartetan, ba, nik uste dut Eusko Jaurlaritzak ere aukera galdu dituela Lurralde Elkargoarekin harremanak estutzeko, ez? Ba, lankidetza harreman errealak politika publikoetan eta elkarlan abiatzeko baita ere maila simbolikoan, ez? Aitortza bat emanaz, formala, instituzionala Lurralde Elkargoari eta berdinen arteko nobait harreman bat irudikatuz, ez? Herri gisa agertuz bi lehendakariak kasu honetan ba euskal gizarteen ordezkari bezala. Nik uste dut aukera batzuk ere galdu direla bidean. Praktikoki, politikoki erran duzu bilkura bat, praktikoki adibidez, garraio bideetan, fiskalitatea arloan, ze neurri konkretu beharko litzateke harremanak, jenden arteko harreman hori lotzeko gehiago? Bueno, nik uste dut dakagula Europar testu inguru bat baliatu behar dena. Europan printzipioz mugaz gaindiko harremanen garapena ondo ikusia da, eta gainera daude bideak, ez? Harreman horietan sakontzeko eta Euskal Herriak daukan muga hori eta muga hori probestu alko luke Europar testu inguruan, muga gaindiko prozesuak Europar testu inguruan kokatzeko. Nik uste dut badoela bi urgentzia. Bat da hizkuntza partekatzen dugu, kultura partekatzen dugu eta hor bueno, aukera eta beharra ere badago balankidetzarako, ez? Bigarren, muga horrek euskaldunoi sortzen digu arrakala bat, baina ez horiek euskaldunoi, ez? Migrazioaren arazo, migrazioarekin badaukagu arazo bat muga hontan, ez? Eta beraz, aukera bat legoke muga hori nolabait baliatzeko konpromiso bezala euskal herritarrona, ba, politika migratorio bat landu alizateko bi mugaren bi aldeetan eta hortik erantzun bat emateko ba, drama honi, ez? Eta bidasoaren bueltan ba, gertatzen ari den edo gertatu izan den egoera horri, ez? Gertatzen den egoera horri, ez? Nolabait erantzun demokratiko bat emateko migrazio politiken bidez euskal logika batetik. Hori uste dut badagoela beste urgentzia bat. Eta gero, lankidetza aukerak askotarikoa dira, ez? Garraioa aipatu da gorko egunean, harreman ekonomikoa aipatu dira. Bukatzeko, Europako hauteskundetara aurkezten zarete, EH Bildu gizara, Katalunia eta Galiziako abertzale, ezkerreko abertzaleekin. Iparralden ez da olako aliantzarik izango eta bozka librea emanen da. Ez da hor kontraesan bat edo errealitatez berreinetako bueno, izan daiteke neurri baten kontraesan bat, baina nik uste dut kasu honetan gure hautagaitzak, EH Bildu hautagaitzak ere badaukala ambizioa ordezkatzeko Euskal Herria bere osotasunean, ez, Europako instituzioetan. Eta zentzu hortan, bueno, ba, nolabait egongo da
lankidetza egongo da iparraldeko EHBairekin eta aukera baita ere EHBairen ahotsa hautagaitza hortan jaso egoteko eta modu hortan ba ordezkaritza horrek izan dezan ariketa ikuspegi nazionalena, ez, Europan. Frando Barrena aurkezten duzue bitzez ze eraman beharko luke, ze eman beharko luke Europara? Bueno, ba, Europa dago momentu oso berezi batean. Nik uste dut harrapatua gelditzen ari dela, dagoen lehia geopolitikoan mundu mailan. Eta sekulako erronka dauzkala, ez? Bat transizio ekologikoa dena, eta transizio energetikoa da. Beste bada ultraeskuinaren igoera. Eta gero hirugarren bada, no bait, herriek ze aitortza izan behar duten Europako instituzioetan eta Europaren konfigurazioan eta etorkizunean eta nola eramaten dugun Euskal Herriaren agotsa, ez? Europako instituzioetara eta handik ba ze aukera irekitzen diren baita ere gure gatazka politikoen kudaketa demokratiko baterako, ez? Mi esker, Pello Txandiano. Vale, zuei, mi esker.